Bueno, kaixo, garazi naiz, asko dakizuen bezala, eta gaur errezeta bat egingo dugu. Egingo dugu Gabonetako etxea, txokolatezkoa, Hansel eta Gretelren ipuinekoa bezalakoa. Bueno, osagaiekin hasiko gara. Osagaiak izan behar dituguna da, kontuan, 3 tableta txokolate, normala, marroia, gero beste 3 txurila, 4 edo 3 makintxo olakoak, de Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gero txokolatea likidoan, eta 3 KitKat, eta gero dekoratzeko goxokin. Azuzai, eta kandela. Bueno, lehenengo egon duguna da, hauek ireki. Mira, jantzen du, abrir fácil. Oraingo duguna da ate bat. Bueno, egin dugu atea. Barkatuz, aceite me va a donar un poquito gangosa porque me he puesto conmigo el chocolate. Bueno, hemen ingo ditugu marka batzuk, teilatuana eta hemen atea. Bueno, hemen dakagu etxea buruz bera. Hemen dago atea eta hemen teilatua. Bueno, hemen ikusten izaten bezala, hemen egiten lehioak. Hemen ikusten bezala lehioak egiten nahi nahi. Bueno, eta hemen dakazute beste lehioa. Bueno, eta hau, berdin egingo dugu hemen, marka batzuk egingo dizkiogu, baina kasu honetan ez diogu atea egingo, zetik hau atzeko aldea izango delako. Bueno, eta orain, egingo duguna da lurra. Atzeko KitKat behar dugu. Eta begira, KitKat ireki dut, eta bueno, orain hemen guztian jarriko dugu txokolate likidoa. Bueno, aurreko aldea ikusten zuen bezala jarri dut. Eta orain beste guztiak pegatuko ditugu. Kontuz handiz, egin behar da ez eroritzezko. Se cae todo. Bueno, ikusten zuten bezala, nik ezin izan dut egin. Ikusten zuten bezala, nik ezin dut egin izan, zatekan txokolatea gustatu egiten da. Eta ez dugun egingo duguna da merienda. Eta horatzen, eta txokolatea asko gustatzen zait, oso goxua delako, azukrean gatikan. Bueno, txokolatea gustatzen zait eta nizalatzen. Osea, jende asko gustatzen zaio txokolatea. Aurrei, sobre todo. Luego, superona. Bueno, orain beste bokadillo bat indet, eta gana oso goxoa zegoen. Jode, dietan nago, baina, bueno, enfermera berdintzait, zer esaten du. No puedo evitarlo. Hau, esteko, zumba egin behar da. ¡Los Umpalumpas! ¿Qué están haciendo? Creo que van a obsequiarnos con una canción. Es un gran acontecimiento, claro. Augustus Gloop, ratón y vago eres tú. Augustus Gloop, tan gordo y vil, avaricioso e infantil. Es hora ya, arriba irá, por ese tubo. Es que yo solo jatene.
gauza hauek, etxeko gauzak ez. Hau izan dagoeko, lagunok, eta markatu behar izate ez egitea bestean, delako batean. Eta bueno, uneko batean, da, Santo Tomas. Eta ikusiko zuten nik zeiten ez Santo Tomasetan. Bueno, agur!